Arnasketa. Arnasaren bidez egiten dugu gas trukea. Airetik hartzen dugu beharrezkoa den oxigenoa eta behar ez dugun karbono dioxidoa kanporatzen dugu. Airea sudurretik hartzen dugunean, berotu eta esetu egiten da, mukosa pituitarioa dagoelako. Gero airea faringetik joaten da eta hor epiglotisa kartilagoa dago. Eta hau airea dagoenean ireki egiten da eta janaria dagoenean itxi. Kartilagoa ireki ondoren airea laringera pasatzen da. Laringean denbora gutxi egon ondoren trakeara joaten da. Trakeatik banatzen diren bi oditxoetara pasatzen da. Hauek bronkioak dira. Hauek adar txiki askotan banatzen dira, bronkioloetan. Adar hauek biriken barruan daude. Birikak elastikoak, arinak eta arrosa kolorekoak diren organoak dira. Hodi txikitxoen puntetan poltsatxo edo sakutxo txikitxoak daude, albeoloak, eta hauetan gas trukaketa gertatzen da. Gas trukaketa hau horrela gertatzen da. Oxigenoa albeoletatik odolera pasatzen da. Zeluletan sortutako karbono dioxidoa odoleko globuzka gorrietatik askatu eta albeoletara bueltatzen da. Eta arnasa botatzean kanporatzen dugu gure txarra den gas hori.